azpimarratzeko ezin dugula bozka bakar bat ere eman HT bultzatzen ari direnei. Hain zuzen ere, lurraren suntsitzaileak, ohiko trenaren ondoratzaileak eta diru sautzaileak aparta direlako. Gehien bat diru hori inbertitzen denez HT-an ez da inbertitzen benetako premia larriak behar dituen gauzetan, ez? Adibidez, hezkuntzan edo osasunea, osasunbidean edo kontu sozialetan, ez? Ordun, esaten dugu argi eta garbi, bozka bakar bat ere gaur egun Erriberaldean dauden obreak segitzeko eta hain zuzen ere badakigu, deno dakigu, zeintzu diren bultzatzaileak. Navarra Suma, PSN eta Geroa Bai. Bueno, esan beharra dago, ja aspaldi hasi zirela lanak eta UPN gidaritzapean eta biztan da, bueno, bazegoen konbenio bat garai hartan eta hori estatuarekin eta hor bi zati egin ziren. Biak batera batuta izango zen Castejondik Ales Besearaino. Eta gero, kurioski, aldaketa gobernuarekin inoizko abiada hartu zuen, ze hiru urtez geldirik egon ondoren eta Geroa Bairen laguntzari esker, ba lau zati hasi dira edo hasi bidean daude. Eta gaur egun obrak iaia Tafallaraino iristen ari dira, Ordun benetan oso egoera kezkagarrian gaude. Egingo balituzte lau zati hauek, ba izango zela Castejón eta Iruñen arteko erdia eginda. Eta gainera oso toki minberatsua kaltetuta. Lerro gorria izan behar dela HTA. HTA ez da edozein azpiegitura. HTA-k islatzen du kapitalismo suntsitzaileak islatzen duen eredua, ez? Suntsipena dakarrena, prekarietatea, lan klasearen zapalkuntza eta modernekeri, ez? Eta estresaren kultura eta balioak eta bar eta bar. Pentsatzen dugu honi aurre egin behar zaio eta pentsatzen dugu lerro gorria izan behar dela eta errepikatzen baldin bada gaur egun bizi dugun gobernu bezalako bat eskatzen dugu beste hiru indar horiei Geroa Bairen nahietara men ez egitea eta benetan mailan gainean jartzea bere biziko garrantzia duen afera hau, eta benetan ez dugu ulertzen gaur egun nola akordo programatiko hori nola sinatu zuten. Guztiz ambigua baizen, eta ambigotasun horretan edo kalkulo politikoa kontutan hartuta, azkenian Geroa Bairen tesia oinarritu eta azkenian sustatu da, ez? Orduan hori da eskatzen duguna, benetan gaur egun HT-ak errepresentatzen duenaren gatikan, benetan lerro gorria izan dadila.